guztioi, bueno, orain honetan, eskratzen hirugarren erronka saltzera, noa, bale? Zer eskatzen da, lehen bizi, eszenatoki bat egitea, zeru urdin batekin, eta zeru urdin horretan, odeiak guk margotzea, bale? Orduan aukeratzen dugu zeru urdin bat, eta guk margotzen dizkiogu, odeitxoak. Eta gero hiru objektu egon bar dira. Lehenengoa da pusika bat, eta hori goitik berako ibilbidea egin beharko du etengabe, hau da, goitik bera, eta ertzak ikutzerakoan buelta gora, buelta bera. Bigarren objektua gauza bera, baina txori batekin eta eskerretik eskumara izan behar da, ez goitik bera, baizik eta eskerretik eskumara. Eta azkenik, espaziontzi bat, hori mugituko dela, geziekin. Aurretik ikasi dugun bezala. Zer gertatzen da, dozein objektua haien artean talka egiterakoan sentitzen dut esan behar dutela. Orduan, bai bata, bai beste. Adibidez, txoria pusikarekin ukitzerakoan, biak esan behar dutela sentitzen dut. Orduan, guazen ikustera nola egiten den hori. Lehenbizi eskratz zabaltzen dugu, hartzen dugu gure eszenatokia, handiagoa egiten dut, horrela. Aukeratzen dugu bat, adibidez hemen badago Blue Sky, eta bagoaz hori moldatzera. Markatu gure eszenatokia moldatzera. Orduan, hau esabatuko dut, adibidez, eta badaukagu hori. Vale. Hemen, ikusten baduzue, badago pintxel bat, horrekin margotu dezakegu. Eta kolore aukeratu dezakegu, bai, beste kolore bat, ni zuriz jarriko dut, eta hau pizkatan diago egin dut, 50, hobeto margozteko odeitxoak, bale? Orduan, nire odeitxoak margoztuko ditut, 1, 2, 3, eta 4 odeitxo, bale? Bale, eta bagoaz objektuekin, katu hau kenduko dut. Lehenbizi, aukeratu behar dugu pusika bat. Orduan, bagoaz pusikara, eta balun behitu, hemen daukagu. Bestela idazten dugu. Eta nire nahi dut hau, adibidez, morez izatea, ikusi dudala. Bale, txikiagoa egitea nahi dut, orduan tamaino erdia jarriko diot, eta mugitzerakoan esaldatzeko, finko utziko diot hor, bezitxokin, bale? Bale, eta hau nahi dut, hemen goian egotea, orduan, nahi dudana da, hacer klik en, ikusten baduzue hau aldatzen da, hor jartzea. Eta hortik ja, bagoaz abiatzera bera. Orduan, berriro hacer klik en, nahi dut berantxuatea, orduan apuntar en direkzion, eta berako ibilbidea. Eta orain, por siempre, beti, mugitzea, 10 pausu, eta hemen ikusten baduzue, si toca un borde, rebotar. Orduan, ikusten baldin badugu, goitik bera egingo dugu, eta ertz batera eta bestera legatzerakoan, rebote egingo du. Gauza bera egin nahi dugu, baina txoritxoarekin, orduan, aukeratuko, hau, gero, hobeto ikusteko, jarriko diogu pusika. Izena, bale. Gero, txoritxoa, orduan, ibano aukeratzea, bertz, hori bidez, eta hau aukeratuko dut, uso bat. Hau ere txikiagoa egingo dut, eta hau berdin zait ibilbide aldatzea, zegoelan emoten du, antxa emango du, egan egiten duela. Bale, gauza bera, nik hasieran nahi dut hemen egotea, orduan ira, eta gero, nahi dut ere, beti joatea, eskumara, bale, badago, perfecto, eta betirako, por siempre, mugitzea, eta rebotea egiterakoan, beste aldera joatea. Orduan, ikusten baldin badugu, rebote egiten du. Bale, eta eskenik, espaziontxia. Epa! Hemen, zaguzarra jarri dudala. Espaziontxia. Espaziontxia ingelesez, rocket. Bale, kohetea. Bale, eta hau berriz ez dut nahi mugitzea, igual nahiko handitxoa dago, jarriko diot 80 tamaina.
eta betiko lez. Hasierako posizioa zein den zehaztuko diot, adibidez erdian jarriko dut. Eta hau beziekin mugitu behar da, beraz, al presionar tecla, eta jarriko diogu arriba, apuntar en dirección, orantzkoa, ez da? Kasunetan hori, eta mugitzea. Vale. Duplikatuko dut, eta berantz egiten badu, berantz egitea, duplikatuko dut, eskerrera eskumara egiten baldin badu, eskumara egitea, arkatu, vale, eta gero, duplikatu, eta eskerrera egiten badu, eskerrera jatea. Vale, ze falta zaigu? Ikutxerakoan sentitzen dutela esatea, orduan. Venga, adibidez, hasiko naiz pusikarekin. Zer egin behar dugu? Al hacer clic en, berriro, por siempre, betirako, esperar hasta que, markatu. Esperar hasta que, eta tocando. Ze ukitu behar du? Adibidez, hauek ez ditut izenez aldatuko ditu nahi. Txoria, eta espazio ontsia jarriko diegu. Espazio ontsia. Espazio ontsia. Vale, orduan. Txoria ikutxerakoan, zen nahi dugu? Honek esatea 2 segundutan. Iepa, sentitzen dut. Vale? Eta hau kopiatuko dut, Ctrl-C, Ctrl-V, eta gauza bera egingo dut, espazio ontsia ikutxerakoan. Gero, zer egingo dut, txoriarekin, gauza bera. Kopiatzen dut berriz, kopiatzen dut berriz, eta pusika ikutxerakoan sentitzen duela esateko, eta espazio ontsia, txikago egingo dut hau, eta espazio ontsia ukitxerakoan, hori izatea, eta espazio ontziarekin, gauza bera. Esango diogu, txoria, pusika ikutxerakoan hori izatea, eta txoria ukitxerakoan hori izatea. Vale, pues bagoaz ikustera dana betetzen baden. Bueno, eskerretik eskumara doa, ez da, goitik bera, eta edo zein objektua ikutxerakoan sentitzen dutela esaten dute. Beraz, badaukagu gure erronka beteta. Venga,